ikusten dituzuen behi horiek munduko haragirik onena ematen dute. Eta ez zazue pentsa urrutira joan garenik, Hondarribian gaude. Inguru zoragarri honetan, Martin Aranburuk duela urte batzuk amets bati ekin zion, eta gaurkoan erakutsiko dizuegu Wagyu erako haragia hementxe, Euskal Herrian, Hondarribian egiten dela luku bat. Guztioren atzean dagoen gizona, zuzeu zara. Bai zehar bai, baina otan ez. Munduko haragi honena esan dut, behar bada bai? Bai, ez uste dunik. Eta Hondarribian gaude. Hondarribian noiz, tokik ederrena, haragi egiteko eta beste gauza batzutako ere bai. Haragi hau jatorriz, Japonian edo sortakoa da, Wagyu erakoa da, ezta? Bueno, Wagyu da, japonesez, nonbait esan nahi du hiria dela, Osea, Japongo hiria dela. Jaiolekoa Kobe da, Japoneko region bat, bai. Kuriosidades, edo nola hasi zinen historio honetan? Bueno, nik probatu egin nun, eta izugarri gustatzen zain. Eta horregatik pentsatu nun, alizatea, nola pasirria bagenuken, behi horiek hazi bargaz inoztela hemen. Urteetako lana da, poliki-poliki zoaz, ezta? Bai. Behar dira, oain gauden moduan neoteko, 8 bat urte, eta ondo biltzeko 12 urte. Gu albaitarok esaten diguna, nola zaindu behar diran, zer eman bar zaiten, egin behar diran gauza guztiak beak esaten duten bezala egiten dugu. Azaldu behar didazu, embrioi batetik, Australiatik egarretako embrioi batetik, nola entregatzen garen, ikusten ari garen guzti honetara. Los embriones estos son obtenidos en Australia de vacas australianas, son congelados allá y luego pues vienen por transporte aéreo en un contenedor con nitrógeno, congelados a 196 grados bajo cero. Los descongelamos y se lo ponemos a receptoras que ya tenemos preparadas aquí y 9 meses más tarde nos nacen los machos y las hembras, ¿no? Estamos buscando que sean machos muy buenos, que tengan muy buena conformación de canal y sobre todo muchísima grasa intracelular, pero de mucha calidad, como en el jamón de jabugo, ¿no? ¿Sabes? Porque esa es la característica principal de esta raza, ¿no? La calidad de la carne. Esto sería el equivalente a de esto no sé cómo le llaman, 7J o 8J de esos, Pues eso, es el jamón de jabugo, pero en carne. Zaintza bereziak izaten dituzte? Janari aldetik, tratu aldetik? Bueno, jana bai, gehok egiten dugu jana. Guk daukago finka bat, han egiten ditun gauza guztiekin, artoa eta soja eta finka hura ekologikoa da. Eta orduan, behio jaten dutena, gauza guztietanak ekologikoa dira. Eta txori txiki batek esan di, Japonian mitoa da, garagardoa edo ematen zaiela eta masajeak eta hemen, esan zu, zerbait entzun dut eta nik ez dute zertzen nahi aurreratu. Garagaranen ordez, ardoa ematen dugu. Ardo pixkat ematen dizu? Bai, egunero litro eta erdi. Egunero litro eta erdi? Erregia bezala bizi dira, Bueno, oize. Eta hori zer egiten duzu, pentsuan nahaztu? Pentsuari nahaztu. Dutxa, arraskatzen masajerara, munduko haragi honena emango du ganadunek. Ez duzuela sinisten, oraintxe erakutsiko dizuegu. Honenaren bila etorri gara eta hemendik ateratzen den haragia Wagyu edo Kobe erako puroa dala. Bai, oso purua, bai. Guk ez dizu mestiza jaik ez dugu egiten. Bakarrik puruak egiten jo. Trinkete bordako zukaldaria, kaixo Iñaki ze moduz? Ondotazu. Ondo, dena prestatzen naizala. Bai, pizkaxo egiten. Dastatu egin behar dugu orduan, haragi hori. Hor dakaguna. Zer gaitik da inona? Baskari ematen duguna engatit eta gainea grasa asko daukau oso infiltratuta eta gero hauan hori oso jugosoa da eta zapore oso nakoa eta gustukoa. Ahoan estanda bezala egiten du, ez da, grasa guzti horrek eta... Bai, dutare bat bezala jatea da. Eta Martin, ez dute gainera, haragi hau osasuntzua dela. Haragi hau jaten duenak, ez daukala ez kolesterolik eta ez bihotzeko minik eta
nunbait gauza gehiago dauzka, ez gustu ona bakarrik. Eta momentuz, hemendik ateratzen den haragia, zure jatetxean trinkete bordan, Eta bordan bakarrik jendezak zute. baina Iñaki zutan ere artean. Haragi normal bat baino garestiagoa da. Bai, Desente garestiagoa. galdetu presioa. Presio ez dizut galdetuko. Ez dauka presioik. Ez dauka presiorik, entzun duzu, Honek iragargian bezala esaten du, ez dauka presiorik. Lehen da bizi janta gero, Gero hitz egingo du. Bai. Baina bada espada poltsikoa beteta eraman. bai, pixka dirua eman behar da. Baina nik esan behar, probatzen dutenek, dastatzen dutenek, denek esaten dutela ederra dela, ezberdina dela. Dena etorri da berriz. Errepikatu egiten dute? Bai. Eta irteerarik badu, osea, jendeak ordaindu nahi du haragi honengatik. Bai, beti dago munduan, jende pizkatxo bat dirua duna, eta gustatzen zaizkio horrelako gauza guzua. Agustin zu egotezea beraiekin egunero. Bai. Nolako animalia dira, lasaia dira, Bai, oso lasaia, bai. zaintzeko, Bai. Ez dira oso handiak ikusten, ze tamainokoak izaten dira, hola, jaiotzeakoan, nolakoak izaten Ba, dira? jaiotzeko hemengo txala baino txikixouak. Bai, Bai, hogei kilo inguru azpitik, gehienak. Txiki jaioten dira orduan. Bai. Aha. Eta gero hiltzerako orduan, Hiltzeago, buska, zitzaia, bai. Ja, orduago ondo janta goteia eta orduago zitzaia bizka, bai. da zenbat kilotako gutxi gora bera. Bueno, akite 1000 kilokoak hil ditugu, Ai, ama, Bai. kiloko... Bai, ja, 3 urte nio janta jan eukita, baina mintzet, bai. No bete bain arte hil dituguna, 3 urte inguru arte eukitzen dugu, bai. Agustin, barkatu hori da pixua. Bai, 800 da? lau. 804 kilo. Hauek ematen duten haragia dastatu izan alduzu? Lehen ez, oan bai. Lehen garesti xamar. Lehen bai. Eta oain eskura duzula bai. Diferentzia, nabaritzea. Oain tartako probatu jendu nik. Eta nabaritzen da diferentzia. Bai. Behitu ez dute, bestetik aparteko igolazea, baina gero haragia aparteko dute, Eta joitzen dugu bain txikitan, jaiotzen denean, 3 eta astea gola, adarrak erre. Zeratik gero bestela, bat bestia egiten dut adarka. Ikusten ari garen hauek, ze denbora dute? Aste bete, aste terdi. Bai, bat bi aste eta bestiak bat eta erdi hola. Ok, berez dira, ez da japonesak, raza japonesa da. Eta hemen, bueno, oso ondo egitu dira, eta daude primeren. Bere lekuan Japonen lanerako ustot erabiltzen ziela, lanerako, karru bat da, baina hemen dia haragitako. Bere konformazioa ez da beste munduko gauza ikusten danez, baina berezitasuna da haragilean kalidadia. Izugarrizko kalidade honakin ateratzen da. Animali rustikoa da. Aixa gelditzen dira ernari, erre xumatzen da, ama ona dira, aixa hasitzen dute umiak, problema gutxiko animaliak ikusten nahi geha, problema gutxi dauzkatela. Bueno, la verdad es que un proceso es muy bonito, ¿no? Porque tú ves el embrión cuando es microscópico y luego cuando lo descongelas, lo ves que estás vivo, lo pones a una vaca y te nace una ternera, eso es un milagro. Beno, hemen gaude, kuadrillan bazkaltzen, eta baina heldu da momentu handi da, honen zein gaude. Zai, Iñaki, zure esku gaude. nik uste eta magoz minutu gutxi gora bera. Oso ondo. Aimarzu probatu duzu, goxua dago? Bai. Bueno, oantxe probatuko dugu. Ba, zoragarria, ahoan estanda egiten du, eta Martin, zapore izugarria du. Eskerrik asko, on egin denoi, eta guk hemen utziko dizuegu. Munduko haragirik onena, zuen etxetara eraman nahi izan dugu gaurkoan, eta ez oso urrutitik, Ondarrebitik.